Atzo Xabier Euskitzek aipatu zuen Toni Manuel Oitzundik egindako transmisioa, baina erremontista eta erremontozale sutsu bat hil dela, azkoikerra, Daniel Juaristi sustarra, ezagutzeko aukera izan noan, Manuel eta pena handia hartu dek. Bai, oso handia gaina. Bueno, bere semea eta nire anai zaharrena kuadrilako dituen, da, bueno, hasi guan nire historiekin, nire partiuko debutako egin hasi guan, da, bueno, aurrena koteton azkeneko zaki ikusiko egin. Ea bada, txaloak Otetoren txalda azkena izan daiteke, falta. 26 eta 29 bizirik dago oraindik San Miguel. Bai, eta hoi, esaten hasi nahi zen bezala, hasi guan partiuk apuntatzen nire partiuk eta Oetabi urte pasaun itxin profesionaletan da partiuk guztik apuntauz eztan. Eta, bueno, launen bat erretietzen zanen, bai Cesar Gorrid o Raúl Bea, intxauspe, bialtzezetan haiekin indako estadistikak, eta erratia honitzanen bere kuaderno txogoi errealatu zean, eta ilusio ondile dintzean da. Bueno, ordu ezkeo beti, urtero pareato irua bisita egite dintzizkoan, da azkena erre guizen zorion dunin bere 89 urteekin, eta atxalden, zenduan. Goian bego, Otetoren azken pelotakada izan daiteke, bai jauna. Orona Mastersa, buruz-buruko txapeldun handia irabazi du Oteto Ezkurrak, 37 urte dituela gaur ere. Handia dela erakutsiz, Manuel, handia. Bai, nei partidu bueno, ez du hola partidu gogorra ikusi pelota egu eta nik uste bi pelotaiak bideok oso ondo asmatu dela bai saken eta bai errestatzen. Eta 20tik aurrea Oteto ikusi jat, nik itzek jat. Agostu ikusi gendun bezalaxe. Bueno, pauso batekin bazekinan zein eta freskura batekin beak markaudi ritmo guztia partiduana. Eta azkenen nik uste pelota eskerrak. Beak egin de pelotakin, baina nahi irutztak banakako nahiko pelota bat zehola. Eta partidu borobila eindik netzako. Aldakela bidean, San Miguelen asarrearen lekuko izan gara. Otetoren kontra ezin izan zuen uztaileko finalean. Eta gaur ere gehiago izan da. Bai, baina doaiak ikera herrizeuski San Miguelek. Eta hortiz aparte Oteto baino karne identidad hobia zeukik. Eta lehentxo gehotxo ikusiko jo San Miguel txapela jazten, irutzetan nahi. Amarrera iriste dela ere kosta ingo zaiok. Bai, hoi zaila. Edo zinentzat ere. Urte askotan, gauza asko egin dira ondo, suerti pikin bat ere izan behar da, lesioekin eta gainerantzeko kontuekin. Zalantzarik ez, titulu mordoa eskuratzeko gaia baduela San Miguelek. Eta ea, noiz hasten den. Hortxe dituzue partiduko datuak. Sakez, min handia egin diote elkarri. Ezkurrak 10 tanto lortu ditu zuzenean, San Miguelek 7. Eta bina falta ere egin dituzte. Biparetaz 4 tanto aurrelari gorriak. Bat San Miguelek, tejadaz 3. Otetok, moztuta 4 San Miguelek. Atzean 4 eta 5, urrenez urren. San Miguelek 2 buruz gain. Guztira 23 tanto egin ditu Otetok, 7 galdu. Eta San Miguelek gutxiago egin ditu, 4 gutxiago horregatik gelditu da 26an. Galdu biek 7 galdu dituzte. Partidua ez da luzea izan. Bataz beste ez da 3 pelotakadara iritsiko tantuko. 126 lider jo dute pelota. Eta iraupena 42 minutu eta 3 segunduko izango da. Mastersa aurten antolatu dute. Beste espezialitate batzutan ere jokatu goi dute. Eskuz adibidez, urte amaieran antolatu dute azkeneko urtetan.
Eta hau ere erremontearako idea polita izan daiteke hemendik aurrera, Manuel. Bai, gaina masterra izeteko, azkenen aukerautako onenak bakarri sartzeituk. Eta azkarra, eta hori jendientzako politiatek, hasi eta bukau. Pelotazale gazteak hurbildu dira gaur galarretara. Gaztenetakoak Kotetoren semea izango da, Koteto izenez idatzi zuten bere izena. Aita ez da Koteto izenez, naiz eta mundu guztiak ala ezagutzen duen, baina semearen izena horixe da. Erregistro zibilean azaltzen den izena, Koteto. Koteto Ezkurra. Bai, Jose Txotik, etorrikoek. Barrura sartu dira bi pelotariak, bata pozik egongo da, pozaren pozez Koteto, bestea oso haserre ikusi dugu. Julen San Miguel, jakin irabazteko gaitasuna baduela, baina ezin maisua menderatu. Koteto jokoz oso ondo dago orain. Urte guztian berdin egotea oso zaila izan hori da pelotarientzat, baina buruan sartuta izango du Kotetok, datorren urteko abuztura ondo iritsi behar duela. Bai, nik uste, bueno, beak uste jatala esantzula eta egila aladek, pausuz pauso junberdik. Eta, bueno, garaia ailatzaren ondo sentitza aldima eta seguru xamar, bueno, aurrea eta bestela berriz Koteto ja kilometro asko egiten nahi dek, gaztetatik hor estelar eta aliatu eta esan ez bezala bentaja handik eman ez. Eta horrek desgaste handia eitek eta hainbeste urtetan erremonteko historin lan handia egiten nahi dek Koteto. Zain egon gara, baina itzuli dira pelotariak aldageletatik. Agintariak ere etorri dira. Sari banaketa egitera eta hortxe dira txistulariak eta pelotariak. Ja, azai motila ikustean, gure San Miguel, altura gara eta... Eta ondo preparatuta dagoela ezagun du, Bai, horrek gorputza behitu bestekitzeok. Horrezil inguruko mendietan lasterka behin baino gehiagotan ikusiko zuten. Poluzioik eta ez tegabangoan erdillo aldea pixka gora ertetze baldin ba. Koteto gora begira, seme alabak agurtzen, ari da. Bera adina postuko ziren, nahi alaba eta nahi eta semea ere. Lehen da bizi sarea bigarrenarentzat, Julen San Miguelek Patxi Zeberio gainditu zuen final aurrekoan, neurketa estua eta ona jokatu ondoren, baina gaur ezin izan du. Txapelketa borobildu. Koteto Ezkurrak lortu du garaipena, neurketa parekatua izan da, baina Urrutiorekin egin bezala, gaur ere bigarren herenean nagusitu da. Hortxe da Isabel Legarreta, abeslearen izenean, Kotetori txapela jazten. Egu berritan ekin zioten lau pelotariek eta erregeak pasa ondoren eman diete amaiera txapelketari eta bitz egin nahi genituzke Kotetorekin. Bueno, Koteto, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, atzo pixka bat nahastuta gelditu ginen egin zenituen deklarazioekin, gaur zer iruditu zaizu materiala? Bueno, berdintxua ez.
azkenean nahiko traketsa zen. Nik uste Sakekin, pixko postura aldatu indut, pixkote gehiago horatzeko, ez? Eta, moldatu inaz, nik uste ratxa batzuk izan dudala, eta gero berare, batzutan, asko okertu du Sakia, baina, azken momentuan nik uste dut peloten eroa ni nagusitu naizela, ez? Indarka jokatu beharrean pelota kolokatzen oso ondo asmatu duzu gaur. Bai, hasi naiz zalantzu horrekin, ez? Sakekin aber nola, eta, pare bat bota ditut golpea hori, behi xamarra, eta, segitun falta, ez? Eta, moldatu naiz, pelota batez ere indut kolokatu, eta gero peloten bai, burukin jokatu dut, ez? Naiz arte, txapela buruan, 37 urte, eta oraindik onenaren pare, edo, onenen gainetik? Ez da, ilusioakin nabil, ez? Oso ongi fisiokaletikan nago, eta, hain aurtengo mano-manoan nik uste Kristo Morala eman didala, eta, gaur ere, ilusioakin atea naiz, eta urrengo urterako hola segitzen dudan, ez? Eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko zai. Koteto Ezkurrarentzat izan dira hemen Galarretan entzun dituzuen txalorik ozenenak, Corona Masters tornioa irabazi eta aldagelera bidean berriro txaloak, txapeldunari Manuel. Bai, horrek beren segitzek, etzaiola gustau pelota, eta, esan berrazeok, ala baldin bare behintzat burua hotza eukiola, eta, pelota horrekin moldatzen jakin dula, eta beak esan duen bezala, bai postura aldauer baldima sakatzeko, aldau, eta nik uste burua erabiltzen jakin duela oso ondo gaur. Erkiba horren arte Manuel, eskerrik asko. Bai, nahi zuen arte. Eta Galarreta pelotalekutik besterik ez, Corona Mastersak Koteto Ezkurrak irabazi du finalean 30 eta 26 San Miguel gaindituta.